ardilatzen herrian, ardilatzen herrian, ardilatzen erdian, ardilatzen herrian, berde zuri gorria, putzaren aberrian, ardilatzen erdian, ardilatzen herrian, herrian deserrian, ardilatzen... Urtean 1.000 euro baino gutxiagoko errenta daukaten gurasoei seme alaba bakoitzeko 200 euroko diru laguntza emango dio Eusko Jaurlaritzak hilero, umeak 3 urte bete arte laguntza hori bateragarria izango da, egungo kenkari fiskalekin eta baita diru sarrerak bermatzeko errentak seme alabak izateagatik ematen dituen diru laguntzekin ere, eta 2023 urtean sartuko da indarrean taldeek ebazpenak egin zituzten 2030 urterako estrategia demografikoari begira, eta bukaeran ebazpen proposamen horiek bozkatu ziren gai nagusien inguruko akordio handirik ez duten lortu, baina hainbat alorretan ados jarri ziren Eusko Jaurlaritza sostengatzen duten taldeak eta oposiziokoak. Arratsaldeon guztioi atzo iragarri zuen neurria Iñigo Urkullu lehendakariak eta Euskal Herria Bilduren eskariz Eusko Legebiltzarrean egindako demografiari buruzko bilkura monografikoan hain justu 70 ebazpen proposamen baino gehiago onartu zituzten eta Jaurlaritzak konpromisoa hartu zuen horiek denak estrategia demografikoan txertatzeko. Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakaria. Ekimen berrien artean 4 proposamen nabarmentzen dira. Lehenengoa, 200 euroko laguntza zuzena hilean ardurapeko semea edo alaba bakoitzeko 3 urte bete arte. Bigarrena, gazteentzako ekintzailetza, prestakuntza edo etxe bizitza proiektuetarako epe luzeko mailegu subsidiatu edo interesik gabeko eta itzulketako programak prestatzea. Hirugarrena, doakotasuna bermatzea 0-2 urteko etapan aurreskolen partzuergoa indartuz. Laugarrena, arauetan, estrategietan, planetan edo inbertsio programetan ikuspegi demografikoa txertatzea. Euskal Herria Bilduko eraitza ez da Egilazek salatu zuen Urkulluk iragarritako diru laguntza hori ez dela nahikoa eta azaldu hasieran 150 euroko 18 urtera bitarteko diru sari bat izatea zela. Euskal Herria Bilduren proposamena baina Jaurlaritzak 3 urtera mugatu duela eskaera hori. Euskal Herria Bilduko Nera Kortajarena legebiltzarkideak ere nabarmendu zuen oposizioko talde batzuen eskaera zela diru laguntza horiek gehiago luzatzea baina Jaurlaritzak ez duela kontuan hartu. Baina Euskal Gizarte Zerbitzuen garapenerako planteamendu zehatzik ez dago. Eta 10 urtetarako estrategia bat eta ari gara 2008an gestatu zen idea batena. Emantzipazioari bideak laguntzearen arlo honetan planteatzen zaigu gauzte lagun, martxa honetan 2030ean seguraski gaztelagun baldin bada formula 50 urtekin gazteak izango dira, hori esan zuen eraitzek ere. Erlazio patriarkalak ez birsortzeko ez da planteamendu bat egiten eta ez dago adibidez politiken analisi bat edo planteamendu bat egiten horiek bideratzeko ez. Azken urteetan elkarlan joria landua zuten Iruñeko udalak eta hiriburuko mugimendu feministak, Sanferminetan eta auzoetako festetan gertatzen diren sexu erasoen aurkako estrategian. Nabarrasuma alkatetzan denetik ordea, harreman horrek okerrera egin du, krak egin duen arte atzo indarkeria sexistaren aurkako emakumeen plataformak eta Iruñeko Peinen Federazioko talde feministak jakinarazi zuten, ez dutela parte hartuko udalak indarkeria matxistaren aurka antolatutako lantalde iraunkorrean. Sanferminetako udal kanpainaren kontura hartu dute erabakia, izan ere Enrique Maia alkateak sexu erasoen aurkako estrategia urardotu eta eduki zuztu duela uste dute Iruñeko feministek are. Salatu dute erabakiak alde bakarrez eta ekarpenak egiteko aukerarik eman gabe hartu dituztela. Horren ondorioz, sexu erasoen aurkako kanpaina adostasunik gabe onartu du alkateak plataformaren esanetan. Lerroburuekin jarraiki lan gatazketan 3 hilabete igaro dira, Berangon dagoen eta Irizar taldaren jabetzako den Alkontza enpresako 10 langilek greba mugabea hasi zutenetik konpainiak otsailean iragarri zuen enplegu erregulazioko espedientaren aurka protesta egiteko, izan ere 25 langile kaleratu zituen enpresak eta etorkizuna kolokan ikusten dute gainerakoek.
Bada euren uneko egorari buruz hitz egin digute gaurkoan magazinean, Alkontzako Lab sindikatuko enpresa batzordeko kidea Urko Herrerak eta Andoni Bilbao langileak izan ere, kaleratzen auzia epaitegira eraman zuten Beharginek eta hilaren 25ean dute data emana. Momentuz dekogu laperi ailegatu zaigo epaiketa eguna, eta da maiatzeko 24, itxun barugu pizka bat, uste dugu 24 izango dela. Baina helari eta komisioneseri ez diete ailegatu. Orduan ez dakigu batuko diren guztiak, edo ez dira batuko. Zer espero dugu? Gu irabaztea. Jadaramagu 81 egun greba mugagabean, eta ez dau produziorik, ez dau ezer. Bakarri dau lan egiten dabez delineanteak, ingenieroak eta horrela, baina produzioa ez da teratzen handik. Gaizaldatuta berriz Auzitegi Nazionalak Josu Urrutikoetxearen aurkako epaiketa programatu du 2024ko urtarriaren 9, 10 eta 11 1987an Zaragozako Guardia Zibilaren kuartelen aurka egindako atentatuagatik Euskal Militante Historikoaren defentsak alegatutako gauza epaituaren salbuespena ezetsi. Ondoren gaur ordea, Jakes Esnalek aurkezturiko baldintzapeko askatasunaren bigarren eskaera aztertuko du Parisko Dei Auzitegia kasazio gortean fiskalak ezarritako oztopo teknikoa gainditzea lortu zuen defentsak eta bere alde duen faktore bakarra ez bada ere, auziko gogorra espero du abokatuak. Aurreko auziari Ilederreko kartzelatik egin zion aurre dagoeneko bere 32. urteko espetxealdian, sartuta dagoen Jakes Esnaleko oraingoan Euskal preso gehienak hartzen dituen lan mezango kartzelatik jarraituko du bideokonferentziaz baldintzapeko askatasunari buruzko audientzia, bere abokatua ondoan izango duela, abokatuak oroitarazi duenez, berezia da oso baldintzapeko askatasunari buruzko auzia zehaztu legez, zigor epaiketa batean frogek kontatzen dute, baina hau bezalako prozedura batean pertsonalitatea, ibilbidea, jarrera edota bizitza proiektua aintzat hartzen da ere, beraz, ez da elementu objektiboen gaineko eztabaida soila. Eta lerroburuekin amaitzeko nazioarteko gaiei helduta Turkiak oztopatu egin du Finlandia eta Suedia natora batzeko lehen pausoa. Finlandiak eta Suediak NATO Ipar Atlantikoko itunaren erakundean sartzeko eskari ofiziala egin zuten atzo Bruselan, baina aliantzako 30 kideak ez dira ados jarri Eskandinaviako bi herrialde horiek aliantzara batzeko negoziazioak hasteko orduan NATOko iturriek DPA Alemaniako berri agentziari baieztatu diotenez Turkiak jarri zien oztopoa negoziazioei. Erdogan Turkiako presidentea behin baino gehiagotan agertu da izatez eskariak onartzaren aurka. NATOko 30 kideek guztiek batera eman behar dute oniritzia eskaera horiei eta zalantza ugari daude. Turkiak aliantza militarreko armadarik handienetan bigarrena duen herrialdeak hain zuzen ere, amaiera da arte eutsiko dion betoaren asmoari. Gaur Finlandiako presidentea eta Suediako lehen ministroa Joe Biden Ameriketako Estatu Batuetako presidentearekin bildu dira etxe zurian. Eguneko lerroburuak horrela heldu diez eguneko argazkiari Jaurlaritzak 200 euro emango ditu. Hilero haur bakoitzeko umeek 3 urte bete arte demografiari buruzko bilkura monografikoa egin dute bart, Eusko Legebiltzarrean eta besteak beste arlo pribatuan ere, amatasun eta aitatasun baimenak 18 astekoak izate askatu dute. Gai bakarra, eztabaida monografikoa markada batean indarren izango den demografia estrategiari buruzko norabidea, lehentasunak eta ekimen garrantzitsuak talde parlamentarioen artean eztabaidatu, partekatu eta zehazteari buruz. Proposamen egin duen taldearen txan. Ekimen berrien artean 4 proposamen nabarmentzen dira. Lehenengoa, 200 euroko laguntza zuzena hilean ardurapeko semea edo alaba bakoitzeko 3 urte bete arte. Bigarrena, gazteentzako ekintzailetza, prestakuntza edo etxe bizitza proiektuetarako epe luzeko mailegu subsidiatu edo interesik gabeko eta itzulketako programak prestatzea. Hirugarrena, doakotasuna bermatzea 0-2 urteko etapan aurreskolen partzuergoa indartuz. Laugarrena, arauetan, estrategietan, planetan edo inbertsio programetan ikuspegi demografikoa txertatzea. Txanda, EH Bildu taldearen ordezkariak dauka hitza bere ekimena aurkeztu eta
aldezteko Kortajarena andrea. Proposatu dugu besteak beste, seme-alaba bakoitzeko hileroko 150 euroko prestazio universal bat, seme-alabek gutxienez 18 urte izan bitartean jasoko litzatekena. Bide beretik 0-12 bitarteko aurrentzako garraioa eta botkitik doakotasuna ere planteatu dugu. 18-23 bitarteko gazteen artean oinarrizko errentaren proiektu pilotu bat ere proposatu dugu, emantzipazio adina aurreratzeko neurri gisa. Pertsonen zaintza duin eta unibertsalerako eskubidea bermatzeko eskuduntza berri bat sortzeko prozesua abian jartzea. Alokairuen prezioa mugatzea eta lan jardunaren murrizketa orokortzea lan eguneko eta 32 orduko lan astearen bitartez. Zurea da hitza. Zurea da hitza. Zurea da hitza. Bestaldetik aipatu dugu lerroburuetan ere, feministak Sanferminetako sexu erasoen aurkako maitik altxatu dira. Hain zuzen ere, indarkeria sexistaren aurkako emakumeen plataformak salatu du Maia alkateak edukiz ustu duela sexu indarkeriaren aurkako kanpaina. Erasorik Abortuaren legearen aurreproiektua onartu berri dute Espainiako Gobernuko Ministroen Kontseilua, baina bada bertan aurrera egin ez duen proposamen bat. Hilekorako higiene produktuen beza murriztea aurrekontuen proiektuan ordea, Maria Jesus Montero Gasun ministroa produktu horien bezaren beherapena negoziatzeko prest agertu da, eta nabarmendu du horrela abortuaren legean jaso izan balitz baino lehenago sartuko dela indarrean. Evidentemente no era el lugar para hacer una rebaja fiscal y tenemos que trabajarla en el proyecto de presupuestos, que yo espero que pronto empecemos ya la negociación y por tanto cumplamos no solamente con los programas electorales, incluido el del programa del Partido Socialista, sino también del acuerdo de investidura del Gobierno de coalición. Por tanto será en el debate de presupuestos, que es donde tenemos la capacidad de abordar todos los temas fiscales con toda la seguridad jurídica, donde este tema se planteará, y así se lo comuniqué a la ministra de Igualdad y así también creo que en el día de ayer ella lo transmitió. Bada Espainiako bilkurez gaur ekin diote ikusentzunezkoen lege orokorraren eztabaida formalari Espainiako diputatuen kongresuan, eta beraz eztabaidatzen hasiak dira lege proposamen horrek izan dituen ekarpen eta zuzenketa guztiak. Aurre ikusten da maiatzaren 26an bozkatuko dela legea osoko bilkuran. Asteon agerraldia egin dute euskararen eta ikusentzunezkoen arloan lan egiten duten hainbat elkarte eta gizarte eragileek ikusentzunezkoen legeak jaso beharreko ardatz nagusiak proposatzeko, eta besteak beste nabarmendu dute hizkuntza gutxitu bakoitzak kuota jakin bat izan beharko duela. Paul Bilbao Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia eta Alex Aginagalde pantaiak euskarazteko bozeramailea aurren ezurren. Onartu behar den lege horrek benetan gurea eta gure bezalako hizkuntzen presentzia duina bermatuko badu, beharrezkoa da lege horrek elementu batzuk jasotzea. Besteak beste, bai finantzazio kuotei dagokienez, bai emisio kuotei dagokienez, beharrezkoa da gure eta gure bezalako hizkuntzek kuota zehatz bat izatea. Streaming plataformetan geolokalizazio bitartez bertako edukiak nabarmendu daitezela, Euskal Herriaren kasuan, euskerazko edukiak nabarmendu daitezela geolokalizazioaren bitartez, edota momentura arte diru publikoz bikoiztuta edo azpidatzita izan diren eduki guztiak azpidatzi edo bikoizketa horiekin eskaini ditzatela derrigorrez.
Eta ekonomia arlora jauzi eginda lerroruetan aipatu legez, 3 hilabete igaro dira, Berangon dagoen eta Izar taldearen jabetzakoa den Alkontza enpresako 10 langilek greba mugagabe hasi zutenetik konpainiak otsailean iragarri zuen enplegu erregulazioko espedientearen aurka protesta egiteko, izan ere 25 langilek kaleratu zituen enpresak eta etorkizuna ilun ikusten dute gainerakoek. Gauzak horrela, kaleratzen auzia epaitegira eraman zuten Berrinek eta hilaren 24an dute data emana. Gainera, hurbiltzen ari den data izanik, protestak areagotu dituzte. Gaurko batzarra deskonbokatu dute, komisiones ezin zuen gaur. Eta Eusko Jaurlaritzak nahi dau komisiones egotea. Orduan, 23an jarri digute astelehenean, goizeko 9etan jarri digute batzarra Bilbon. Maiatzaren 24an, momentuz dekogu epaiketa. Gu uste dugu etorriko dira Norgestion, Irizar momentuz ez da agertzen. Ez da agertu inoiz eta orain uste dugu ez dela agertuko. Nafarroara jauzi atzo lehen bilera egin zuten Nafarroako Gobernuko Hezkuntza Departamentuak, Nafarroako Udalen eta Kontzejoen Federazioak eta 03 plataformako kideek. Batzar horretan plataformakaren aldarrikapenak eskura eman zizkion departamentuari. Gero Carlos Jimenoren departamentuko ordezkariek hitz eman zuten, aldarrikapenok aztertuko dituela eta erantzun bat emango dutela datorren asteko bileran, izan ere alde guztiek aurrerantzean astean behin biltzea adostu dute. 03 plataformak maiatzaren 2an abiatu zuen oraingoz aurrera segituko duen greba. Bueno, berriro ere organo sortu berri den organo honetan entzunak izan ginen, gure aldarrikapenak adierazi genituen eta azaldu genituen, oso zehatz mehatz eskatzen ari garenaren dokumentu bat aurkeztu genien. Eta bueno, beraiek hartu duten konpromisoa da printzipioz egoera hau irauten duen bitartean astero bilduko direla eta nolabait datorren asterako gure aldarrikapenen inguruko hausnarketa bat bueltatuko digutela. Ostera Eusko Jaurlaritzak Euskal Autonomia Erkidegoko sektore publikoko aldi baterako 33.125 langile utzi ditu hurrengo egonkortze prozesuetatik kanpo. Hau da, ehuneko 72. Jaurlaritzak erabaki du 13.000 plaza pasatxo eskaintzea. Gaur egun Eusko Jaurlaritzan bitarteko edo aldi baterako lan egiten duten 56.000 pertsona baino gehiagorentzat eta ELA sindikatuak hori ikusita salatu du. Horrela ez dituela betetzen izeta legea eta Europar Batasuneko Justizia Auzitegiak sektore publikoaren behin-behinekotasuna 8% baino handiagoa ez izateko emandako agindua. Administrazio guztietan behin-behinekotasuna 8%ra jaitsi behar dela. Eta behin-behinekotasuna 8%ra jaitsi behar da, bermatzaileak izango diren egonkortze prozesuak abian jarriz. Administrazio publikotan arazo larri bat dakedeu enpleguarekin, ez? Behin-behinekotasun maila modu orokortu baten 40%tik gorakoa da. 4.500 behin-behineko langile daude. Eta hauetatik 2.500 zortzi dute baino gehiagoko aintzinakotasuna dutenak dira. Egonkortze prozesuetara 2.500 lanpostu bideratzeko proposamena egin zaigu lakuatik. Eta hemen ere ondorioa argia eta kezkagarria da. Behin-behineko langileen 20% egonkortze aukeratik kanpo geratuko litzateke.
Zaldibarren gertatutako hondamendia gogora ekarriz, zendutako Joaquin Beltran eta Alberto Soluzeren oroimenezko oroigarria jarri dute Eitzaga auzoan. Udalak baimena ukatu egin zien duela hilabete batzuk eta herritarrek beren kabuz egin dute. Ez baitute ahazten eta ez baitute ahaztuko. Otsailaren 6an 2 urte igaro ziren Zaldibarko zabortegia amildu zenetik, eta azpian Alberto Sololuze eta Joaquin Beltran langileak hil zirenetik. Sololuzeren gorpua bakarrik topatu zuten eta duela urtebete Jaurlaritzak bertan behera utzi zituen Zaldibarko zabortegian Beltranen gorpua bilatzeko lanak. Zabortegian gertatutakoa oroitu asmoz eta 2 biktima komentzeko helburuarekin Zaldibar argitu ekimenak oroigarri bat jarri du Eitzaga auzoan. Eitzagan gertatu zena, inork ez dezan ahaztu. Bigarren urtemugan ezarri nahi zuten eskultura auzoko lorategi txiki batean, baina udalak dekretu bidez baimena ukatu zien, hondamendia gogoratzeko beste oroigarri bat ezartzeko asmoa zuela argudiatuta. Harridura sartu genuen erabaki hau. Udal gobernuak urtean zehar hondamendia gogoratzeko oroigarri bat jartzea erabakita daukala dio dekretuak. Oraindik ez dutela erabaki non, noiz eta zein motatako oraigarria jarriko duen. Baina jartzen denean, ohartaraziko digula bertan egon gaitezen. Orain baina Eitzagako herritar talde batek gauzak bere lekuen jarri nahi izan ditu, eta eskultura jarri dute auzoan. Ez baitute ahazten eta ez baitute ahaztuko. Bi langilera hilda baten gorpua zaborpean utzia, milaka herritar kaltetuta, lurrak airea eta ura kutsatuta, 100 lagun borrokan gertatutakoa eta ardurak argitzeko. Halaxe adierazi du Zaldibar argitu plataformak. Eitzagan gertatutakoak izan dezakeen oroigarririk sentikorrena eta egiazkoena herritarron eskutik datorrena izango delako. Herritarren ekimena delako. Eta eskultura Eitzagan gertatutakoa oroitzeko bereziki sortua delako. Gertatutako guztia gogoan orain omenaldi hori gauzatu dute. Bestelakoan, klima larrialdiari aurre egiteko bere buruari jarritako erronka handitu Europako Batasunak aurkeztu berri duen programa baten bitartez hori hala, eguzki panelak izan beharko dituzte eraikin publiko eta komertzial guztiek 2027rako eta 2029rako utzi du etxebizitza berri guztietan panelak jartzeko bete beharra udan erbeo. Klima larrialdiari aurre egiteko helburuarekin eta Errusiako energia menpekotasunetik askatzeko Europako Batasunak ezarrita zuen erronka handitza erabaki du, aurkeztu berri duen REPower programaren bidez. There are 2 challenges we are facing, defining and immediate. The one is climate change and the other one is the Russian invasion in Ukraine. Orain arteko planaren helburua zen CO2 isuriak 150 txikitzea hamarkada bukatzen denerako. Horretarako bidea zen energia berriztagarriak potentziaren 140 izatea 2030rako. Plan berriarekin 145 iritsi nahi dute, baina oraingoz energia berriztagarriak 122 besterik ez dira. Tarte horretan energia garesti egon daitekela onartu du Europako Batzordeak eta ontzat hartu du gasaren prezioari gehienezko muga bat jartzea eta argindar konpainien irabaziak zergapetzea. Helburu hori gauzatu ahal izateko Europar Batasunak azkartu egin nahi ditu energia berriztagarri proiektuak eta indar handia jarriko du Europako Batasuneko eraikinetako teilatuetan. Hala nola eguzki panelak izan beharko dituzte eraikin publiko eta komertzial guztiek 2027rako eta Europar Batasunaren finantzaketa izango dute horretarako 26.000 milioi. Eta 2029rako utzi du etxebizitza berri guztietan panela jartzeko betebeharra. Teilatuen moduko proiektu txikiekin batera, energia berriztagarrien proiektu handiak ere beharrezkoak direla uste du Europako Batzordeak, eta kexu da denbora gehiegi behar dela inbertsioak gauzatzeko. 6 eta 9 urte artean eolikoentzat eta 4 parke fotovoltaikoentzat. Urte betera jaitsi nahi du epe hori, prozesuaren urratsei gehienezko epe bat zehaztuz. Bruselak eskatu die estatukidei parke horiek jar daitezken lekuen zerrenda egitea, alde batera utzita ingurumenaren aldetik balioa duten eremuak. Eta kultur arloan gospel nazioarteko lehenengo topaketa antolatu da datorren asteburuan Zuian lehen mailako artistek tailerrak eta ekitaldiak emango dituzte publiko zabalarentzat. Horrez gain, ostiraletik igandera kontzertuak eta musikarekin esperimentatzeko jarduerak egongo dira.
Maiatzaren 20an, 21ean eta 22an, Zuia Gospeleko nazioarteko topaketaren egoitza izango da. Zuia Gospel Camp lehen edizioa antolatu da Zuiako udalaren eta Ramon Eskale musikariaren eskutik. Bi zati ezberdina ditu. Bata formazioa da eta Colin Basel, Didier Likin eta Ramon Eskale eman da. Eta bestea publiko guztiei zuzenduta bertan Goizarri eta Aizer kontzertua eskainiko dira. Ekitaldi berezi eta bakar honen bidez, jatorri desberdinetako kulturen arteko bizikidetza helarazi nahi da. Aukera dugu leloak dionen bezala kantatu nahi dugu bizitza, gizarteari batez ere zuiatarrei gospelen arima eta alaitasuna transmitutu nahi dugu. Gospelaren arima arabatik barrena zabaltzeko nazioarteko irakasleek emango dituzte tailerrak eta masterklasak. Halaber, publiko zabalarentzat beste kontzertu eta jarduera batzuk antolatuko dira. Cuando el gospel sale de la iglesia, mantiene su espíritu, mantiene su mensaje, pero se mezcla ya con todas otras músicas y otras culturas y lo convierte en el fenómeno universal que es hoy mismo, porque recibes mucha energía, se comparte mucha energía, se comparte muy buen sentimiento, se comparte pureza, felicidad. Entonces, bueno, para mí eso es muy guay. Gospelaren berezitasunak anitzak dira eta bereziki azpimarratzekoa da partaidetzaren garrantzia. Es una música que es distinta de una música que tú vas a un concierto y hay una gente en un escenario y otros que aplauden. Es una música de participar, de estar dentro. Entonces, cuando tú estás cantando a otro, de alguna manera estás, entre comillas, estás rogando con él, estás en otra sensación. Musika eta bizikidetza protagonista izanik 3 egunez Zuian gospel munduan sakontzeko aukera egongo da. Gainera itzorda dugu iluntzan pantaien aurrean gaur, musika zuzenen saioa ikusteko Koldo Otamendi aurkezlea Delirium Tremens taldeko lagunekin izan da solasean ikusi jarraian aurrerapena. Esan sentitu otezaren inoiz, laban baten hauan dantzan, iluna darraztean goizean goiz. Izpiluko azu ezarenean, berderik ez dago esperantzan. Esan sentitu otezaren inoiz, zutan dantzan. Urtean, noizean den sartuko nintzen, eta iten ez ondoratu, berriz jaio. Urtean, noizean den sartu nahi nuke, aztu dena karna zeutzi bertan gelditu. Eta osteguneko kontuak horrela heldu da albistegiaren amaiera gaurkoan, Kadirak euriari eskainitako abestiarekin agurtuko zaituztegu, horren bestez gustatuko zaitzuelakoan, besterik ez uraldetik hauek izan dira eguerdiak guran aurrut zituenak guztiak eta gehiago, nahi duzuen aldiro 11.satarian ondizan eta bihar arte. Caerás sortzama eguna bihar berriz helduko da egunkaria.